ezagin nola zan, nik ez dut inoiz arrakar esterik izan, ez gaztean intzenean, ez orain, orduan, jende gazteak eta jende zaharrak modu berean hartzen dituzte kantuak, eta duela hogei urte horrela hartzen dizituzten, duela hamar urte ere bai, eta orain antzera. Orduan, nik ez dut inoiz arrakastan dirik izan, ez dakit hori zer den, beraz, bueno, nire bizitza ez da aldatu, azken hogei tamar. Tan hasi nintzenetik orain arte, ba ez dut inoiz arrakastarik izan.